Hementxe ikusten zituen Einaut txikitxoak kontzertuak, Gernikako anfiteatro honetan, eta hementxe eman zuen bere lehen kontzertu jendetsua, Lugarri taldearekin. Bertan gainera Lugarrin Beñat Kensazpin gitarriste dana neulen guzue da, eta oso txikiterik hasi ginen ja Lugarrin eta kantuek eta sortzen, eta bai, behar bada oso inosenti eginen, baina ja pasio hori konpartitzen gendun.